1970 urte inguruan gutxi gora bera. Euskal Herriarentzat erabakigarria izan zen hamarkada baten lehen orduan, eta diktaduraren gau luze horren iaia bezperetan agertu zen protesta kantuekin zetorren belaunaldi bat, eta Estokamairu izeneko disko batean ezagutu zintugun, eta Xabier Lete, eta Seriondo, eta Mikel Laboa, eta beste Euskal Herriarentzat kapitala izan zen belaunaldi baten kide abantailatua izan zara, eta hori duela 50 urte luze gertatu zen, beraz. 60. Beraz, menderdi honetan, menderdi baino gehiago, bikaintasun eta profesionaltasun eredu bat eman diguzun ikuste, eta Euskal Herriari buruzko hainbat kantu ikoniko berreskuratu dituzu eta sortu dituzu ere bai. Maila batean herritik sortuak eta herriarentzat izan direnak, eta nik uste euskaldunoi geure burua ikusten lagundu digutenak, ez bakarrik herria eta geure burua ere bai. Eta era berean, Euskal Herria ulertzeko, azken batean, pizkat ezinbestekoa bilakatu direnak, ez? Eta hori guztia, sentiberatasunez eta oso ikonikoa egiten zaigun ja ahots batekin, eta sinesgarritasunez ere bai esango nuke, eta intimidade profesional handi batean, alegia, ez ara izan persona bat plazan egon da azken 60 urteetan, asko bereziki aritu dena komunikabidetan, eta hori da gure sentsazioa ez. Eta nolabait sortu duzula baita ere aberri musikal pizkat intimo bat baita ere euskaldunentzat. Beraz, asko eskertzen dizut hemen gurekin egotea, eta aukera ematea pizka bat zure prozesuaren barrura begiratzeko, zure azken diskoaren bezperetan, Gernika kontzertuan ditu diozu, eta beraz, ulertzen dugu, Benito Lertxundi eskerrik asko gurekin egotearren, azkenan nire ez dut izena esan. Gernikan grabatutako kontzertu batetik datorren diskoa dela, zure okerrezpanako 18 kontatu ditut, baina ez dut bat bazegoela aldez aurretik disko laburren bat edo kanturen batekin. Gero gabe bilduma batzuk era, bai, biara da askotan kontatzen ez direnak. Nik ez dakit orkestana kontatu duzu? Orkestana kontatu nuen, bai, orkestana kontatu nuen. Eta gero, bai, horako, baina nik uste berez diela enaizundu, nik ez ditu kontatzen, eta nik oantxe bertan ez dakit esaten memoriz, ez da ze kantu ditutan ere, egia da. Asko dituzu eta? Asko dituzu. Bai, baina pasatzen zei gauza bat kuriosoa, nik ez dakit bestetan pasatzen den. Kantuak estudiotik atatzen direnean, bueltaka ibildu ondoren, da konfliktoak eta ez dakit zer, da ez guztua eta hori dena. Ja bukatu denean, amaitu da honek ezak beste bueltaik, ni erabat ateatzen nahi zotik, erabat. Ez dut gehiago entzuten nire zerak. Espaldin badut adibidez, o kantaldi bateako edo prestatu nahi kantu hori edo ikusi nahi dut, baina bestela ez dut entzuten baina ere ez. Galdu indute nolabait esateko perspektiba hori, ze kantu dituten eta batzutan inmerutarik eta bat, gogoratzen. Eta sufritu egiten duzu entzuten baduzu zure aktorei eta pasatzen zaio moduan? Orduan bai, orain gero pasazai baitare noizbait, denbora asko pasata gero, igual gauza baten o bestearen gatik behar genuela igual disko konkretoa dentzun, zerbeten bila ginelako, eta orduan entzutean, nola bere zerago behar deskubritu, eta esatea, oi, hau ez da guain gaizki ez? Hori pasatzen zela, esaten zuen Hemingwayk. Momentu batean, sufritzitik pasatzen zinela esatera, ez da guain gaizki. Eta zeure hautsa ezagutzen duzu, saldatu egiten da hautsa ere bai denborarekin. Hau da gutxin aldatzen dena, aldatzen da, nire kasuan aldatu da, gauza eskongatik. Bihar bada igual behartu dutelako ere bai aldaketa. Aldaketak berez espadima provokatzen aldaketa, beti esan hori da, aboza dela gugan gutxien aldatzen dena. Umetan aboz bat dugu, gero nera begaraian beste bat dugu, piskat. Baina behin da gizontu edo andretu edo egiten geranean, hantxe, hanun baita ibiltzen da timerea. Egia esan batzutan harrigarria egiten da musikoengan entzutea hasierako eta bukaerako ahotsan baita esan da ez, horren beste urte pasata eta zenbateraino esan dezakeen antza. Gero bat dira egia esan kantu batzuk nik uste zu azken diskoetan ez, beste nik ez dakien eskantuz egiten. Beraz, beste ahots batzuk probatzen zaudela badirudi batzutan ez, momentu batzutan adibidez azken diskoen itzen zitzaidan pixka bat urratuagoak zirela edo Tom Waits estilora zigin zela. Batzutan gertatzen da, azkenean probaketetan beti agertzen da normiresten duzun. Ura da erreferentea.
Gertatzen da, zumai kantutan, bueltak ematean, ikusten duzula horren bidea, nola baita adierazteko bide hori, izan beharko lukela zuk merezen duzun kantariaren hildoa. Eta orduan ibiltzen zea pizkaten saioak ditzen, eta askotan sartzen duzu, gehienetan. Probatu egin behar da, ez? Eta gero beste batzuten berrezetzen zu, bueno, ez dakit zer da. Baina, hortik ere irten nintzen, ez? Baliak egindako salto tamarru bat, ziran izugarri eta ikaratzeko bat. Forma eta fondo alegia kantua bera eta ahotsa pentsatzen dut elkarrekin doa zela eta batak beste eramate zaituela, ez? Eskatzen dizula, kantuan ari zen esplorazio horrek eskatzen dizula baita ere proba desberdinak egitea ahotsarekin. Azkenean, bakizu, gabiltza nolabait esateko ideia batzuk besten gana bideratzen. Eta hor, bideratze hortan sortu dire, mendioz mende sortu dire, konzeptu estetikoak. Nola helduko naiz ni honekin haren gana alik eta ondoen o azkarren. Orduan bilatzen duzu bizkat, hori, hurbilketa baten biladez, hori, ez da? Bilatzen duzu eta hortarako, deigarri ingo zaion zerbait tenbile biltzen zara, ez da? Hobeto heldu dein eta bar. Eta gero, gainetik, nahi duzu zure kantu hori ari gustagarri izatea, eta hori da, azkenean estetika mundu hori da, ez? Eta zer da bilatzen dena sorkuntza prozesu hortan nolabait gehien? Buruan daukasun jendartea publikoa, horren nolabait esan da modu emozionalean eragitea kantuak? Hori da pizkat gertatzen dena zure, ez bakarrik zure, baina, musikarekin beti esango nuke ez da, baina transformazioa nolabaiteko entzulearengan, ez da, emozioa aldatu egiten da, musikak lekuren batera eramaten du, edo handik ateratzen du edo. Eta hori zure kantuetan oso emozioari pizkat eutxita ere bai oso modu elegantean, baina oso emozioa iristen den kantu badira, ez? Oso zaila da eskapatzea emozioetatik zure musika entzuterakoan. Ez dakit hori pentsatzen dut nahita egindako prozesuaren parte dela, ez? Bakizu zer den, emozioa da energia bat. Non, ez baldin mozu konplizidade bestekin, beste funtzionatzen. Emozio ez da zuga sortu eta ikotzen den zerbait, ez elizak sortuko. Ez paletor zure ideia hori, edo sentipen hori, gero partekatuko duten horiekin lotuta eta haiekin pentsatzen duzu. Azkenean ikusten duzu, hortzimuga, aradikoak kantua, eta ze pasako ote da, han, behin eta hau heltzen denean. Hori ezinbestean pentsatzen duzu kantu bat egiten izenean. Eta gainera, orduan, nolabait esateko ikusten baduzu, emozio mundua oso galgan dagoela, zu dikoan horrekiko, zure bakardadean baita ere unkitzen zara horrekin. Bakizulako gutxo gora bera nola dikoen kantua eta ze provokaretar izaken. Nik uste sortzaile guztiek, hortan dauden guztiek, hortik eskapatzen zaila dela. Beste aldean nor dagoen imaginatu behar duzu, ez? Zubakizu zenbat musika inote da, eta zenbat poema idatzioten dira, gatazkari bati buruz, edo epopeia bati buruz, eta da azkipinan da, helburu bat badutela kolektibidadearekin, badutela plan bat, noa aliatu nahi duten horrekin, efektu bat sortzeko, ez da? Hori biztekoa da hola dela, ez? Bai, behar da, zu musikoa izan da, ez haizu, nahiz eta ados egon behar bada musiko betek esatea arraroago dela, baina nien ez musikoa, nik esango nuke eta idazle askorekin hitz egin dut honi buruz, musika iruditzen zait arte guztietatik bat aukeratu, bakit ez da lehiaketa bat, baina bat aukeratu beharko banu arte guztietatik, esango nuke musika dela, ez dakit, ez, garaiena edo ez dago zuzenago egiten da emozioa, ez? Nik uste dut magia hori leku batean zu egotea eta kantu bat entzutea eta berehala kantu horrek zugan eragin dezakeen hori emozioaren aldaketa edo sentimendua edo eramaten zaitu izapen batera edo hori transformazioa fisiko hori musikak lortzen duela oso modu ikusgarrian, ez? Beste arte batzuekin konparatuta. Musika ikaragarrizko misterioa du. Nik uste dagoela musikakin baita ere efektu bat edo beste lortzen alduzu hor dagoen ostoekin, hor dagoen landare horrekin. Eta animaliekin, txuriekin, hegaztiekin, denekin,
egiten da, efektua lortzen da, eta hori nik gaina probatu dut. Nik etxean horiek proidan agina ditut, usoekin eta txoriekin eta zakurrekin, bai, zakur batekin izan nuen esperientzia bat, musika dela tarteko, dik ez luki, hori poema batekin ez duzu lortuko, urezazu. Eta bihar oihu batekin lortzen duzu efektua, ikara sortzen diozulako. Baina musikaren pasidez hori, eta entzuten duenean, animaliek eta sentitzen duten hori, ez dut egiten, nire animalia naizelako, eta gitarako zer egiten diten, antxe ibiliko gehala gauza horietan. Musikak misterio handia du. Eta misterio handia du, gainera, kontuatzen bazara, azken finean, nota eskala bat dela, bere zeakin, tono erdikin, gauzakin eta bar, eta hori dela, hortik atatzen dela dela. Hortik atatzen dela bai doinuan, hortik atatzen dela guzti horren harmonia, eta gero dago, harmonioitatik eta doinuitatik eta nola baite landutako soinuak. Zer da honendako, zerbait iluna, zerbait argia, zerbait timbre arrabita sortzen da, hau sortzen da, tuba sortzen da, kontrarakoa sortzen da, trompeta sortzen dire, eta denek badute ikerketa baten ondorioz, heldu diren, norabiteko, asmamen edo konkretatze bat, esaten da, hau, nik egin behar dut, beti esaten da, badura, jode, mutiko bat dire, esaten dena, honek bere aztuen metala, beste honek zuen ez da bizar, eta gero daude koloreak. Eta nik batzutan koloretaz iziten dutenean, jendeak arpegi arrarba jartzen ditez. Eta baten irakurri nion, eta horrek ze eman zian, nola esaneko, sinisgarritasun bat, mere burua, zen esan egia da, beraz ez nago aiztoratuta, ez? Nik koloreak ikusten ditun da saiatzen izen bat esaten, eta honek kolera hau badu okretara jotzen du edo, ez dakizte goizkara, edo ilundu inda hemen, eta nik batzutan, hola esplikatu izan ditut gauza, baina barakit oso komunikatzeko modu iluna. Zuri balio diozuena dituz. Baina batean irakurri nuen Sibelius bizi zen Finlandiako baso batean, zuhaitz haundiez inguratuta eta bar. Uste gainean niko mozkorra zerra gainera, eta duten zelan pixkatola. Eta behin izan zuen galdetu zioten, eta zu baso hortan, ilun hortan sartu eta zen, eta bar, baina ni musikaren kolore paleta beraz hortan bizi naiz, esan zuen. Alegia, ez dela zu bakarrik? Ez dela zu bakarrik? Eta gutxik, eta esaten zuen hori da, koloren paleta hori aipatzen zuen, ez? Eta egia ba, soinuak kolorea sortzen ditu. Eta horretik handa, arrabida bat, gauza zerbait kolore bat emateko, hor dago, gero, txelo bat beste kolore bat ematen diola, hau da, giza abotsaren nolabaiteko gehien hurbiltzen den gauza bat, eta gero dago beste guztiak, eta gero dago, hola da, eta gitarrak, eta gero gitarra elektrikoa eta distortzioakin, kasualidadea ezak, eta baino gero esaten da, beira, honek hau sortzen du, hau bateazten pixka bat, aberia bat gertatu zen hori, altabozetan eta nola konpondu ibili ginen, da azken izan zuen batek izan zuen, utzi bere hortan oso polita data. Eta handik aurrera zizien fabrikatzen, efektu hori, ulertzezu. Orduan, musika ematen zaitu gauza direnak egitea, ez da? Eta hor azkenean sortzen den nolabaiteko mundu bat, ez? Soinu mundu bat, ematen zaituna berarekin. Ez duzu pentsatzen gauza, nola esaten da, gauza praktikoetaz. Musika zabendean ez dago gauza praktiko, pentsapik, biodakatagu, eta arrazoatu nola konponduko nuke, hau zein nuke, ez duzu hortaz pentsatzen duzu mundu abstraktuetaz. Konzentrazio erabateko askatzen dizu. Munduak egiten dituzu zure buruan. Geltokiko agure garen antzera, mendeak Umetatik izan duzu beraz kantuan ibiltzeko eta orain zuri entzun da, egia esan evidentea da, baina ez ara aspertu alegia ulertzen da zergaitik eman dituzun 60 urte musika egiten, ze entzuterakoan evidentea da prozesuaren parte guztiak interesatzen zaizkizula edo hor oraindik erakargarri egiten zaizula hor bilaketa horretan ibiltzea soluzioetan. Zu izango izuko zabat nezako, bai, gure etxean nire arrebek, baziren arrebak ongi kantatzen zuten.
bat, igual gehiago gustatzen iztezun bestia, baina denek bazuten kantatzeko zen denek bazuten. Eta anaiek ere bai. Gero pasazitzaidan gauza bat, eta nire bihar bada txikiena, nire oroitzapen txikiena, urrunena dagoen hortatik sentitu nuena, ez? Eta izango nituen 3 bat urte, Ba oso bai. Hiru bat, niko batzen naiz, esango izu zerrakatik hau dena, ez dakit kontatu gai nuze edo ez dakit. Nik zehazkak negoen. Zehazkak hori zegoen etxeko sukaldean euteraldea ematen zuen. Ikusten nituen kristalak negarrez, beraz negua zen, eta izoz garaia zen, izoz giroa zen. Eguzkitzua zen, momentu hortan, eta horretik negar egiten zuten kristalek. Eta ni negoen kristalen horien ondoan, egurrezko zehazka batean, eta negoen bero, eta nik bota nahi dituen tapakiak. Eta amak zaten zian ez tapatu iten nigen, da nik ez. Eta palako batean, sukaldeko zean zebanolako izpilu txiki bat zegoen, da izpilu hori arpegia jarri zian. Nik usin nuen arpegia gorria. Eta zen, nabezaten da gorria izan zeren. Txagampine hori izan, neukela, hori virus bat, hori izaten zen. Eta orduan garaia, orduan izaten zen, bero nuki bertzela bat, beron sutritzen egoen. Erretzen. Orduan ni negarriten nun, da ni egon gustata bat, amak, kantatu zuen kanta bat. Eta kantaua nahi barne bariatu zitzaion. Eta gure amak gaizki kantatzezunaren fama zuen. Ona omentzen aita. Eta ama zaude isilik, zuk ez dakizu kantatzen da esaten zioten, Eta nire aldiz, ura guztan zaiona. Eta gero tongoa hitz ezautu nuenean, gure ama tongoa izan. Ara, orduan, esuan kantatzen, lehen esan dizut, antzori hartutan eukala zure kantu batzuetan. Amari bilatzen nion gauza bat, eta gero tongoa izan aurkitu nuena eta bat. Eta bakizu ze kantatzen nuna, Amerikarra noa. Mira. Eta nik gero, Amerikarra noa grabatu nuen, gero apetzazu. Eta hori grabatu nuen amangatik. Eta gero estio zutziz, oso gaztetan hasi zinen, lehiaketa bat irabazita sartu zinen musikaren munduan, okerrezpanago, horrela iritsi zen Mikel Laboa zugana, eta hortik zu estoka mailura, eta gaur arte aritu zara horretan. Bai, bera, dik 75ean aurkeztu nuen eburua Donostiako egunkaria de La Voz de España zenokun. Eta horrek 3 hilabete iruetan zuen zertamen bat zeukaten, eta bar, bera sarte zen egiten zen. Eta horrela aurkeztu nuen eburua eta bar, eta horre nintzen bueltak eta bar, ez du, nahi nuzatuko izi hortan. Eta hor nintzela, hor nahi bidela, honik orduan zenaz, ez beste gauzik, nion momentu hortan relojeria nahi bidela, relojeroa nintzen. Eta nik zapatagilea uste nuen, erlojuak egiten zenituen orduan, ez dakizak zapatagilea uste nuen, ez erlojuak. Erlojuak nahi zen nintzen. Eta nik orduan, ukitzen nuen, guk ez genuen gara hartan toka diskoik eta gauzik. Eta nik irrati txiki bat nuken, atzian, relojerian, kailarrean, eta horren zuten dituen kantuak eta bar. Eta egun batez, relojero nagusiak, oso musikazalea zen, eta esan zuen, ekarri zuen etxian bazituen zonbait tresna, eta ekarri zuen laud bat. Laud bat, ez? Bai, laud bat jetzizian dezaten, aber zeiten duzun honekin. Ez da lehen instrumentu oiko bat, ez? Lehen instrumentu bat hartu nuen hori zuen, eta nola bete, genere gisa afinatu egin nuen. Eta zen izan jotzen eta bar, eta ni orduan asko gustatzen zitzaidan kantaria zen Elvis. Beste Elvis, beste, bai? Eta haren kantuak egiten dituen, eta haren kantuak inglesez ziren. Eta hori kantatu ginen dituen. Eta nik egiten nuen, orduan, euskeraz. Eta erdaraz bazeuden, espainieraz bazeuden zeak, testuak, baina erdaraz kantatzen baldin banuen, pixkat urrundu bezala egiten zitzaidan kantua. Eta euskera kantatzen behar urbildu. Genuinoago ikusten nuen, eta orduan egiten dituen. Eta nik horako zenbait kantu prestatuan dituen eta bada gitarraki, zertameotan kantatzen dituen. Baina, importanta da, La Voz de Españak batian idatzi zuela horako letra honditan, erdaraz, Oriotko gazte bat perfilatzen da
favorito bezala, eta gainera badu berezitasun bat, da, enbaskuenze kantatzen du. Enbaskuenze kantatzen du. Esan behar nuen, berezitasuna, hombre, laudarekin hilbiz egiten bazen nuen, ez baina euskararen azan. Bai, eta ez, baina orduako ja gitarra nuen, Claro. Eta elektrikoa gainera. Nire lehen gitarra elektriko izan zen. Lauta utzi nuenean, behin eta jo eta metodo bat hartu nuen gitarra elektriko gina zen. Eta orduan arekin egiten ditu nire. Rockero esan zinaren beste orduan. Elvis gustatzen zizeo. Bai. Nire. Eta gauza da, euskeraz eta bar, eta hori publikatu nintzen ez. Batean egun batean hartu nuen deia Mikel Abuana. Eta, klaro, zentzun orduan berek ikasle batzuek Katalunian, kontaktua zekatela, han sortu zen korrente batekin, lano bakanzo. Eta horrekin, eta orduan zebela liluratuta, eta orduan pentsatzen haber Euskal Herrian horrelako zerbait iziteken. Eta orduan irakurri zutenean, hemen Orion bada bat, esan zula, ez? Euskaraz kantatzen duen, ez? Arek fitxatu zen duen. Eta orduan ditu ziren eta bar, eta bilera bat ingo zela lehengo kursa zarrean, sotanuetan eta bar, eta konbiatu ninen. Konbiatu ninen eta bajo nintzen. Eta gire esan lehen da biziko bileratan ez baina zertutik ere ulertu. Hanik izan dena, ez noa ez da. Ote izan entzuten zen. Noa, etorren egin honea eta bar, ni beste bidea bazutaten ebilen. Baina kuriosua da nahiz eta ez ere ulertu, eta tankera honik ez eman, guztiarei. Hala ere. Beti esatetze, bueno, eta urrengo bilera ingo dugu alako tokitan eta alako egunetan. Eta ni ez dakiz zergatik joan iten izan. Baina ja jende gutxio zen, bilera hortan. Eta bukatzen zenean esaten zuen, bueno, eta urrengo bilera ingo dugu alako tokitan, alako ordutan, eta ni joan iten izan, ez dakiz zergatik joan iten izan. Eta ez dakit esplikatzen zergatik. Joan iten zen, eta orduan jende gutxio. Gio jende gutxio, bilera jende gutxio. Eta azkenek elitu bilen, bakar batzu. Oi, ez toka mairu. Izan zineten ez toka mairu? Ez toka mairu hasi zen ordu. Erresistentzia froga moduko bat berba izango izan, ez? Filtro bat zen, bezala, ematen du, bilera bagoitzen, bakizatu, nire, namendik, eta nik ez dakiz zergatik, ni beti guni zen, hori sortu zen. Gauza batzuk, bueno, zuk esan duzu lehen badu musikak misterio bat, ez? Eta gauza batzuk badut misterio bat guztiz ulertzen ez duguna, baina intuizioak eramaten zaituen apide horretatik, ez? Eta horitzen zu klaro, zure familian eta, bueno, ofizio artistikoak eta ez dira beti hain ohikoak esan, eta musikatik edo literaturatik edo bizitzea ere, ez da, zure inguruan ez badago inor horrela funtzionatzen duenik, zeuretzat ere gauza arraro egiten da, ez? Eta ez dakit momenturen batean ikusi ote zenuen edo horitzen duzun, hor ibilbide pasio bat izatetik aparte ibilbide artistiko bat eta profesional bat izan zitekela. Oso goiz izan ote zen hori, musikoa izan zintezkela legia, ez denula zertan... Egia esan ez dakite plan oso garbiri banuken, ni bakarrikan erlojeri izanen digoen, eta erlojeritzari geho baino geho denbora gehioken zenion, eta nik lautan iriki behar nuen den da askotan bostetarritan izila zegoen, eta bezeroak sentitzen kan kanpoan, eta bar. Eta nik gitarra elektrikoak egiten zaratateatzen. Gero eta musiko hobea, gero eta erlofuia etxarragoaz. Deserago, esan bezala, langile erantzukizuna bezala, oso gaizki eta bar. Eta behin entzun nuen kanpoan esaten, zer, oainik itxila aldago, eta ni barrein izan, oainik itxila aldago, eta bar. Baina barrun dago, ez aldu zuen zuten, ero hori, ez aldu zuten hori, eta bar. Horretzen zuen entzunean batean, eta bar. Eta nik, gauza horiek etortzen zitzazkion jabeari eta bar, eta seguro esko, eta gero gainera, nik... Kalo, langilea ez zinen jabea. Ez nintzen, nik konpondu behar nituen erloku asko, kajoi bat enoten ziren, nik nituen konpontzen, denborak hartzen ez nuelako, eta ikusten batzutan bere mezua jaitortzen zen honea, eta kajoi erikitzen zuen hartzen zituen erloku pila batola, sakelean sartzen zituen, da puten zen, da hori zen zabat. Mezua niri, ez? Ikasitu egiten, beraz, dikin beharko izkiat, ez? Eta egun batez, Santa Cecilia egun batean, afari baten eginen osatu baten hemen, eta esan ziaten, etorri gitarrakin ez da bizardan, gitarrakin amplifikadore bat egin nintzen kantatzea, gau hartan, eta bar. Eta hurrengo guni etorri zitzaidan zea, nagusi hori, eta esan zidan, atzo oso ondo nintzen, ninduk salto bat ikara, ni bezala hortara, Moinuk eta da nik mezua primeran ulertu nuen. Enkainetik kendu nahi nuela, ez da? Hori zaten nera ingelu guardakoa.
nahiago nuke derrotariaren astoa banintz eta hark kolpatu. Nolabait esan da kantu batzuk Euskal Herriari begiratzen ziotenak edo nolabait esan da gizarteari begiratzen ziotenak, esan duzu protesta kantuetatik ere zentozela, eta era berean nolabait beste batzuk intimoak edo intimistagoak edo gauza biak nik uste nahaztu didazela, baina atera. Eta gero denborarekin behar bada bi gauza horiek kombinatzen dituztenak ere bai, ez? Alegia, norberak kanpora begiratzen duenan eta bere baitara begiratzen duenan pentsatzen dut ez dela desberdina, ez? Prozesu hori bi gauzak batera doazela. Edo sentsazio hori izan dut behintzat zure diskografia kronologikoki entzuterakoan, ez? Gauza joan direla, bi parte hori joan direla apur bat integratzen, ez dakizuko hori sentsazio hori daukasun. Hemen, bidoza da, pixka kanpoa begira, esan. Kantuak egia da, asko, gehien bat egiten dira, bueno, protesta kantua aipatu duzu, protesta kantuan egiten ziren nolabait esateko, eragin nahi da gizartean, nolabait esateko gizartean daude nolabaiteko gauza okerrak edo ez dakit zer, zuzendu nahiean edo pixka bat, mugimentua sortu nahiean edo izaten da, altxatzeko izaten da. Hori da nolabait esateko enpresa bat. Azkenean politika den bezala, enpresa bat da, eta hori antolatu inberda, hori nahi, ez da bakarrik egiteik. Badira mundu antolatu munduan, mundu nolabaiteko temporal hortan, mundu domestikoan, eba guztu ditu, gizakiak demortan zehar antolatu da, gauzekiko beren nahiak eta siniskeriak eta gauzak eta antolatzen dire, eragina izateko nolabaiteko jendeengan, zergatik jendeengan, jende horrek ematen diolako boterea. Ulertzen zu, horretzateko. Orduan, hori da alde batetik ja konzeptuak eta nola nahi duzun portatzea mundua eta horren nolabaiteko etekinak zenbateneko garantzia izango duzugan eta guzti dena pentsatu egiten den gauza bat da. Beste historia bat da, eta horre sortzen dira konzeptuak idealismoarenak eta horreko gauzak eta bat, baina ez dira berez nolabait esateko izan mundu bat personari azten laguntzen dionak. Hori beste leku batean egin behar duzu, ez? Bai, asuntua da, ez dagoela tokirik. Ez dago tokirik da, bidea bakarra da, bera da, norbera da, bidea. Horre, dotrindua hauteak ez du ezertaranko balio, baizik eta alienatzeko eta kolonizatu izateko eta ataldetzeko baino ez du balio horrek. Ni oso interesatu ondo naiz betidanik, eta urte asko dira, ez dakit zergatik, nahi gertatu zitzaidan gauz oso tradizio bati oso lotuan egoen gauz batetatik, tak etendura bat izan duen gau batean, kolpeko eta bar, eta nik asko pentsatu azizian horrek, gauz horrek eta bar. Orduan kontuatu nintzen, beste, kontatzen direla zer dien gauza ideak, zer dien honak, baloreak, hori dena, kontatzen dira eta bat, danak gezurra da. Azkenean, erabili nahi zaituzte, horien bidez, hori dira ikurru batzuk bezala, horien atzetik ematen zaituenak. Azkenean, batek hasiko bada, ezinbestean, behar dula aurkitu, hau da, argira jarri, guk denok dagoen gauza bat, ezinbestean, ezin hobeagoa dugu, eta da adimena da. Adimena o aske da, edo ez da adimen. Hori da, hori oso garbi ikusi nuen. Adimenak bere agintaritza norberakena, agintaritza galtzen duenean, hau da, besten esanetara, agintariak kanpoan aurkitzen dituenean, era guztietakoak, usten dio agintari izatea, usten dio adimen izatea mentalidadean bihurtzeko. Zer nahi du mentalidadean? Zerbaiten zerbitzuan. Ulertzen duzu? Hor, ezinbestean, oso zen kultura guztia da, kultura txarra, kultura ergeltzen zaituena, gatibu egiten zaituena. Persondegi baten sartu zara eta bar. Eta mendek eta gizakiak, hortan. Badire, esplikatzen dizute zoriontasunaren bidea, metodoa, zer da zoriontasuna, eta nola aurkitzen den, hau eta hura, eta bulezezu. Eta inork ez da erreperatzen horreko kasuetan, zerbaiten bila azten diranean,
eman dizkiguten pauten ondorioz, ez dagoen zerbaiten bilazten gara ez, eta nola aukitzen da ez dagoena. Zinezkoa da. Eta orduan beti aukitzen duzu, behiratzen baldin bakizu. Zer dagoen, horren tokian, ikusi guztu zori gaitza dagoela. Ez? Zorienta ezen bila, azten zara gara, ez dagoen tokira. Eta zori gaitza hor dago, eta hori itxusi egiten nun baiz, eta orduan arazten zea ameskeri batean. Zerilua izanik, zerilua batek egiten duena dagoena, beti ikertu egiten da dagoena, ez dagoena, eta ikusi, zorientasunean falta baldin badu, zori gaitza dagolako dala. Zori gaitza dagoenean, ikusi behar dugu, nondik noa egin duen zori gaitza horrek bide, zer naturaleza duen. Serioski batek heldutasunez egiten duenean bidea, bera, naiz ditxusi eritu, beri internua jasten denean, beti topatzen da norberak egindako mamuarekin. Eta behin da norberak egindako mamua aurkitzen duenean, arpegi ikusten direnean, ez dakazu bultzari indiarek bera egitzen da. Orduan, nun dago zoriuna, babestua zaude, ja zaude, sereno zaude, ez duzu behar ongi zaude eta ez. Eskuratu ostoa, xume bezain eder, hain soila. Gernika kontzertuan honetara iritsi zara azkenik, baina ez da izan disko bat planifikatua, ez da izan disko bat zeure bidera etorri dena eta zeure bizitza egoerarekin nolabait lotura zeukana, ez? Nola iritsi zinen azken diskora? Diskonen nolabaiteko naturaleza da ez nik estudiatu disko hau, ez horren bidea, ez den ere egitasmoa, baizik eta egoera edo gauz batzuen ondorioz etorri dagoela eta bar, pixka kontatuko dut, nola den. Nik hori netorren pandemiatik netorren bizka bat hasi bertzelakoan, eta ez dakiz zer, nola baitea zen izen da bat, baina geroztik bi indituten bi urte horiek ez ziren lehenko bezala izan. Ni nizen behin ere salbuespen bat edo bestekin, baina enizen oso eroso senditu kontzertuetan, eta ez dakiz zergatik, baina enizen oso seguro senditu. Eta horrela egin ditu bi urte, eta azkenean sentipen horiek areagotzen aizien, geotakio areagotzen eta gara. Eta heldu nintzen nire azken aurreko kontzertura, eta hori zen Gernikan. Eta Gernikan gazte batzuk ziren antolatzaileak, eta haien eskutik, eta gero nola baita izateko halako konplizidade berezi bat sortu da gure artean. Eta kontzertu hartan aukitu nuen ikarrizko giroa zen. Bazen alaka unkiduaz beteadako zaba zen. Ez da gizertzen gauza. Estanda bat inbertzule ematen zunango giroak, ez da? Sentitzen nuen hori eta bar. Aldiz, nire harima etzen eroso. Ez zen eroso, ez dakit, ez nizen nola, eta nola ez dago hemen eta bar. Eta erreniatzen ninen erabatean, da bukatu nuen kantaldia erreniatuta. Eta nuen ondoan musikari bat, intza etorritzen nire hogen eta aldagele etorri nintzenean, zegoen giroa, ikusita gero, esan nuen, hemen bukatzen da dena. Esan nire, hoxe. Hau da, azkena. Orduan, nik pixka nire burua ja utzila zegoen ekitaldiotara. Eta, karo, handi pixkata egin nuen beste azkenenko kontzertu egin ginen eta bar, eta gero ja urtien hasieran erabaki bat hartu nuen, ja utzi behar nuela kontzertu egitea ere utzi behar niola. Eta hori hartutu erabaki nuen, musiko esan nien eta hortan nintzen. Etxean, entzuten nitu ni kontzertuko soinuak. Entzuten nituen, baina nion kaso hondik egin, lehen hori entzuten nituen eta bar. Eta horatz, emaztea zebilen bere gisa, bere gauza hartuta, nintzen gauza batzuk egiten, bere gauzak, txukuntzen ez da bizaiko zen, eta bere nibelak eta iotzen da gesten da, nola izateko, entzungarri pixka izateko moduan, nahiz eta zegoen oso magia sartuta zen bezala sonidua. Eta eskatu ziren egun batez aber entzunaldi bat emango aldi hono. Eta entzun nuen. Entzun nuen eta orduan esan ikusi nuen lan egin behartzela, baina lan baten ondorioz hor disko bat egon zitekela. Ikusi nuen. Oso garbi ikusi nuen, disko bat dago hemen. Eta pentsatu nuen, lana egingo dut. Oen laneako nago. Ja,
bez nuen ja nola baite kontzertuik eta dana bota nituen, eta laneko neuen. Tegia esan oso ongi pasadut. Segundo. Pasadut, hortara. Egun baten iten unan aurre, gunean buelta ematen nion, beste zerbait denuen, bila egin nintzen, koloren bila. Nibilen koloren bila. Udazken koloreak. Eta gauza da, azkenean pixena bikena, bueno, Disko bat. disko bat egin dara kontuatzeko, gero junginen, Hor hori da, estudio batera, masterizazio egitea, orduan pasatzen digitaletatik analogikora pasatzen, beste sonido bat hartu zuen, eta bar, eta disko horra bukatu eta bar. Ordu zainokena da, disko hau etzen egongo, ez da ezergatik ere, ez da inundik zen existituko, nik erabaki hori hartu espano. Kantagintza guztiaren erabaki hartu espano, ni enizen hortan jarriko. Nik ikusi banitun aurrien hor konzertuan eskala eta hola proiektuan, egon nintzen ensaiatzen, da gure egiten, da pentsatzen ensaio egiten da. Eta nizen jarriko disko bat egiten, konzertu bat egin, ez? Mukurra nion joen, konzertu egin. Baina jake hortik libre nintzen ja, ekin nion horre eta bar da, oso di pasan nuen, eta azkenean disko Ziorik bat. gabe, libertate horrekin, Eta gainera hau erabaki hartu nuen, da nuen publikoan esan, nuen esan nahi naiz eta batzuk bazek egiten ja. Eta orain, primera etorri zait, ja ingo dugu, aurkezpena ingo dugu Gernikan bertan, konzertu egin tokian, eta bidena bat esango du baita nire erabakeian berri emango dut, eta eza. Beraz, zuk musikarekin nolaik esan da, ja, bukatu zen maila batean eta musika kantza zurekin bukatu oraindik, eta beste azken disko bat eskatu dizu eta beste azken disko bat eman dizu ere bai, ez? Posten naiz prozesu hori onuragarria izaterako zuetzat eta zorionekoa, ez? Azkenean, zure musikan ere asko aipatu zu eta gaur ere ikusi da ze entusiasmo, ze pasioz egin izan duzun, ze interesgarria izan den zuretzat musikaren prozesu hori, ez? Eta posten naiz hor agertu delako, musikaren misterioak diskoa sortu delako zuan. Lanbide interesantea da. Oiama eskuareri goxua, zutandik urrun triste banua. Adios gaixo etxe